arratsaldean, tortzeagatik, mila esker. Shakespearen ametsa biziarazten hirugarren saioa egitera etorri gera. Eta, dakizun bezala, 2016, Donostia 2016 eta ICIek antolatutako programa badau. Lehenengo bi sukaldeen ondoren, hirugarren saioa dugu, hiru bertsio euskeraz dauden obra honen, Shakespearen udagau bateko ametsaren obra honen hiru bertsioen konparaketa moduko bat egingo dugu gau. Hortarako etorri dira ona Eli Manterola, Carlos del Olmo eta Juan García. Bakoitzak bertsio bat aurkeztu eta defendatuko du, nolabait, hiruren arteko konparaketa baten aurretik. Hiru bertsioetan, bat bakarra dago argitaratua, eta hori da zerak, Bedita Larrakoetxeak itzuli zuena, orain dela ia 60 urte, horren berri Eli Manterolak emango du, Carlosek, barkatu. Carlos del Olmo zergatik, niri okurritzen zitiru arrazoi, ez da Carlosek oso ondo egiteko, bata bera itzultzailea dalako, itzultzaile praktikan eta gainera teorian ere teorizatu ditulako itzulpen gintzari buruzko bere gogoetak agertu izan ditu jendaurrean, bestaldetik antzerkizalea ere badalako, eta antzerkizalea praktikan antzerkiak idatzi ditulako, eta antzerkiari buruz ere baita ere gogoetak jendaurrean ere agertu izan ditulako behin baino gehiagotan. Eta hirugarrena Bizkaitarra izan da, Bedita Larrakoetxearen euskera behar bada beste askori baino gertuago egiten zaiolako, ezta? Eta azkenik eiziko kide todoterrenoa dalako eta ganerako prest ere badagoelako. Horrelako enbarkadak proposatzen zaizkenean. Eta gero beste diversioak, bata Bingen Amezagarena argitaratu gabea, Eli Amezagak zertuko du. Eli Manterolak zertuko du, defendatu edo presentatuko du. Hau, ni dakidala Eiziren eskuetara etorri dan bertsioa da Amezagak, Bingen Amezagaren itzulpenaren bertsio ustez dagoen bakarra. Eta hori Xabier bere iloba Xabier Irujoren bitartez iritsi zaigu, bera jarri du Eiziren esku, jardunaldiagoetan edo programa honetan erabiltzeko, eta horren truke Eizik hartu zuen nolabait konpromisoa hori argitara emateko, eta hori seguruna datorren urtean egingo da, 2015an, martxan ari gira hortarako. Eta azkenik, hirugarren bertsioa eta gaurkoena, Juan Garcíak oraintxe egin berri duena, Donostia 2016 hala proposatu zuelako, eta Juanen lehendik dauden Hamlet eta sonetoak itzulpenak ikusirik, nahikoa arrazoi daudelako pentsatzeko itzultzailearen trebezia eta jakintza osoa jarriko zula hemen ere, hain justu ere, beste bi bertsioekin konparatuta kosta bat estuago edo egin duelako nolabait itzulpena, Shakespearek originalean zeuzkan hitz neurtuak, errimatuak, hitz neurtu eta errimaz eman ditulako euskeraz ere, eta mendik aurrera, irurok dezue hitza, eta ez dakit, hemendik aurrera komenidan obraren laburpena egitea, ez da? Nik uste interesa duenak oso erresa daukala, bai guk sarean lehendik jarreta euskagun linketatik eta bestela ere, hori obraren zera hor daude, berzio errestuak, argumentoa kasi marrazki bizidunetan jarria, eta nik uste bestela pixkatei ilustatuko gineke, eta hemen nire ustez gaur tokatzen da pixkat ikustea, pixkat itzulpen estrategiak eta ingurukoak, eta beste arrez osatu liteke, gero pasartea nik uste ulertu lehikela, kontestualizatuko du pasarte konkretule bat baldin bada,
baina hori da. Gero nik pixkat gaineratu nahi nion, claro, esan dakotik ateratzen da, baina gure artean ez dut uste beste kasuri dagoenik, gure txikian, gure eskasean eta gure historia triste honetan, Shakespeareren obra bat hiru bertsioetan eukitzea, nire ustez, hori ez dakit gure artean, kasik, halako gertakari mirarizko bada, eta ez dakit, hemen bildu diren kazetariek gutxienez hori esan beharko lukete, ez da? Beti biltzenia utxuneak eta zerak, baina gauza batzutan hor, ontan mintzat hortara iritsi gehala. Eta, bazebila jendea eta hori. Nik uste gauza hori azpimarratzeko dela. Bueno, ez dakiz ordenatan ingo dezue. Kronologikoa, nik uste egokia. Bai. Beraz, Ametzagarekin. Bueno, nik azteko eta ben bingen Ametzagan lan aurkeztuko ez. Bestiak. Nundi grabatzen nahi da? Makina hor dago. Hau. Bueno, esan bezala bingen Ametzagan lana aurkeztuko ez, baina bere lanak inazia horretik nahi duke testuinguruan jarri eta behar aurkeztu bai, zein izan zen, edo, bueno, 20. mende hasieran jaio zen, bingen Ametzaga getxon, eta, bueno, ezagun izan zen gure artean euskal kultura batez ere itzultzaile gisa eta idazle gisa, baina nabarmendu batez ere itzultzaile gisa, bai. Bere lanetan nabarmentzekonak Hamlet, argitaratu izan zena, bai, Juan Ramón Jiménezen Platero eta Biok, Plini Gaztearen idazkiak, Zizeronen adiskidetasuna, hainbat lan argitaratu zituen, bai. Hizkuntza aldetik baita ere, esan duen ikenezake hizkuntza desente ikasi zitula, euskera eta gaztelania jakiteaz gain, ingelesa, alemana, italiera, grekera, latina, frantzesa, italiera bazezkin, eta nola baita itzulpenak intzitun hizkuntza horietatik euskerara, eta baita ere itzuli dizun euskeratik gaztelaniara eta ingelesatik gaztelaniara. Orduan nola baite, zango nuke hizkuntzekiko bazula interes berezi bat, bai. Garaiko euskal kulturan gizon entzutetxua gonitzat izan zen, edo garrantzitsua, hasi zuen bidea getxon zinegotzi lanetan, gero jarraitu zuen Eusko Jaurlaritzan, lehenengo Eusko Jaurlaritzan hezkuntza ministro izan zen, hortaz aparte euskera eta euskal kulturak irakasle aritu zen Montevideon eta Caracasen, eta bestetik eta lan desente itzun, bai. Euskaltzaindiak Euskaltzain urgazle izendatu zuen gero 57an, bere itzulpen lanagatik batez ere. Esan behar dugu orduan, Gerra Zibil garaian, bai, hasi zula bere ibilbidea Erbeztian. Lehenengo juntzan iparraldea, gero Parisea, Ingalaterran egon zen, eta gero Frantzitik abitu zen Hego Ameriketa. Eta, Argentina, Uruguai eta Venezuelan bizi izan duzan, bai. Eta erbestetik, nolabait harreman handia mantendu zuen euskal kulturakin, eta garaiko beste hainbat intelektual, idazle, itzultzaileekin, Zaitegi horixe, Ibina Gabeitia, eta Orduan, itzultzaile lanetan, esan duten bezala, hizkuntza kombinaketa ugari lan esan zituen, eta gaur Shakespearen lanakin da zentratuko nahi batez ere. Shakespeare bere idazle maitetako bat izan zen, bai? Nolabaite bere guttunetan eta ikusi lehike, nolabaite berak izatezun bizitza guztia pasako zula, berak Shakespearen lana itzultzen, bai? Eta, Shakespearen ganako lehenengo gerturaketa edo izan zen Hego Ameriketarako bidean, bai, 41an hartu zuen itsasontzia Marseillan eta hortik abitu zen lehenengo Afrikaldera eta gero Hego Ameriketa itxezian 42an. Urte pasatxoko bidaia hortan hasi zen itzulpen lanak eta egiten eta horien tarten Macbeth itzuli zuen.
bai? Esan berra da baita ere, itzulpen lan hartarako itzokala baliabide asko, izan iztegi aldetik eta, beak bere esku sortu zuen, euskera bera iztegi bat, eta hori baliatuta nola baita, itzultzen alegin duzan nintzen, marko, bai? Gero ja behin, Hego Ameriketa iritsita gero, Montevideon bizitzalaikan, 45. urtean Eluseion Hamlet itzultzian. Hori izan zen bere bigarren lana, Shakespeare bigarren lana, bai, itzulizuna, eta 2 urte pasazituen itzulpen lan hori egiten. Testuingurua pixka jartzeko, euskera normaldu gabe zeon, bai, neologismo, kultismo, horien erabilera nola baite hausnartu bertzun, ze erabili, ze euskalkitan idatzi nahi otezun, behar etxostarra izan da, bai, Bizkaiera erabili, edo beste euskalkin bat, irakurliak baita ere garai hartan euskeraz irakurtzeko gai izan jende asko ikanetzeo, orduan, testuinguru hortan nola daite, Hamleti heldu ziren, bai? Orduan, bere helburu nagusia batetik izan zian, euskera osatua, berak deitze zion bezala, bai, gorpuztia, bai? Hau da, bere itzulpen lanen bitartez nahi izan zuen, euskera baturako bide bat hartu, eta bestetik baita ere, literatura unibertsaleko lan gailenak edo guderatu, bai. Orduan, bere lan hortan, hemen daude, itzultzailea da eta hau ginen anotaga, bai. Eta, hemen jartu bezala, bai, Isaka López de Izabel egiranetako gutun hortan ikusi lehike, nola Gipuzkera osatua edo aukeratu zuen bere itzulpen lanetako, bai. Eta jartu dunez, he procurado poner en circulación el mayor número posible de palabras castizas, huyendo por igual de los neologismos y herderismos. Nolabaiteko estrategia bat hartu zuen bere itzulpen lanetako, Hamletekin hasi zuna edo, hausnarketa hau eta gero Shakespearen gainontzeko itzulpenetan baliatu duna. Hori da, orduan, Hamlet da, beak itzuli zituen Shakespearen 4 lanetan argitaratu zen bakarra, eta lehenengo aldiz 50. urtean proposatu zion Andres Irujoi 4 argitaratzeko. Baina, 2 urte berandu arte, 52ko euskeran egunen argitaratu zen azkenean Hamlet euskeraz. Harreraneko berua izan zuen, eta nabarmendu zen, halako lan zailtasuna zekazkin lan horren itzulpena ondo eginean emaitza, eta nabarmendu zuen baita ere, bea bingen amezagak 17 urtekin ikasi zuen euskera, orduan euskaldun berri izan da, nola baita, ze emaitza hon eman zuen baita ere, eta bea euskaldun berri edo berri izan, hemen ikusi dezakun bezala, lehenengoak adibidez Salvatore Michelenak bere emazkiai, Amezagan emazkiai izan datua, me pondieron mucho tu modo de traducir y me dijo que no ha encontrado otro igual. No podía creer que eras Berry, pues los giros y todo lo hacías estupendo. Bigarrenaren nolabait bere lanan emaitza honan adierazlea, Orduan, Shakespearen lana itzuliz, 3. lana itzulizuna hori izan zen Uda gau bateko ametsa, 52an heldu zion lan honen itzulpen nahi, Buenos Airesen zeolaikan, eta 3 hilabetetan edo gauzatu zuen itzulpen dago. 53an lehenengo zuzenketa edo berrikusketa intzun, eta 54an bigarren zuzenketa bat, Urte hortan bertan, heldu zion Julio Cesar itzultziai, hau da, segizun, nahiko jarraia, Shakespearen lanakin, eta, esan duten bezala, garaiko beste hainbat idazlekin eta intelektualekin bazun harremana, eta Saitegi aipatu zion, Shakespearen lanak itzultzeko aukeraz, eta, interesa agertu zuen, baina, hainbat arazo medillo, ekonomikoak tarteko adibidez, ezin izan zen proiektu hori aurrera eraman. Itzulpen prozesua da opilionen, Hamleten itzulpenan ondorenen, izatezun, asko zelan errezago izan zala, eta hemen jartze du adibidez, me costó la 20ª parte que Hamlet, eta
Eta Julio César, que estoy terminando muchísimo menos debido a su claridad de arte clásico. Orduan nolabaite, Hamleten ondoreneko beste bilantxuak, lantxo izan ziala, eta ez, bestia bezain zaila, bai. Orduan, esan duten bezala, bere asmoa zen hiru lan horiek argitaratzea, bai, eta proposamen hori egin zion Andres Irujoi, bai? Hau da, Hamlet argitaratzen lagundu zion editoriali edo. Honek berriz esan zion zailtasuna zeudela, bai? Euskeraz argitaratzeko eta arazo ekonomikoak tarteko, proiektu hori nolabait proiektu zen hortxe bertan, eta dakizuen bezala ez dira argitaratu gainetan hiru lan horiek. Ondorengo urteetan, 55ean ja, Karakasea juntzan itzitzea, eta hor ja itzulpen lanak nolabaite gelditu zian pixka bazterrea edo, bai, beste hainbat kontu izan zituen esku artean, hainbat zailtasun, eta itzulpena gelditu zen bigarren maila baten, bai. 58ean, 4 urte harremana etenda izan da gero, Zaitegik jarri zan berriro harremanetan eta Zaitegik orduan esan zion, edo eman zion Deditalarrako etxean itzulpenak berri. Bai? Eta nolabaite, pena pixkat eman zion, ezan hainbeste lan egon ikiteko euskerara itzulpenak eta garatzeko, bi pertsonak lan behar itia, nolabait eta malgarria, bai? Eta bere hitzetan, hemen jartze dunez, tamala da gauza berean, bi euskalariari izatea hainbat egiteko dagonean. Baina zer egingo zaio, aratzontan ez dago, beste errodunik ni baino, eta hemen hoxe esate du, bai. Orduan, esan duten bezala, garai hortan, itzulpen lana nolabait bazterrea izan zuen, arazo ekonomikoak, eta beste hainbat lanetan da buru belarria ituzalako, eta 78an heldu zion nolabaite bere hiru lan horiek argitaratzeko asmoa edo. Bai, orduan bere lagun bati, bai, Miguel Pelayo Orozkoi idatzitako gutun baten, irakurriko dizuet bere hitzak, bai, hoy comienzo 1978 bukaeran, bai. Hoy comienzo mis vacaciones, que buena falta me hacen. Y voy a ver si termino de redondear y dejar para la imprenta mis versiones de Macbeth, Julio César y El sueño de una noche de verano, que tenía hechas a continuación de la del Hamlet. Después de haberlas tenido durmiendo durante unos 15 años, se me ocurrió hace pocos meses que tras una buena puesta al día, es decir, cuidándome en lo posible de todo lo que en el Hamlet pudo parecer de purismo y sin caer, como usted dice, en el extremo opuesto de los mordollistas de moda, cuyo ideal, por lo visto, es convertir el euskera en un patois, merecía la pena dar a la estampa esas obras. En ello he estado trabajando con todo cariño, eta, hoxe, bai, orduan, bere asmoa zan Irgoiei berrikusi eta nolabaite bingoagatik argitara ematia. 78. urtean maieran, 3 hilabete erdira, Karakasen bertan hiltzan dingen ametza. Orduan, nolabaite lan horiek gelditu dira kajoian, gaur arte, eta ez argitaratu gabe, bai. Hori nolabaite testimurioa hori hemen. Testua idea helduta, lehen esan da bezala, urtitzetan eman da dago jatorrizko hori, bai, dingen ametzagak prosaz eman zegoen itzulten. Bai, badago zatitxoren bat edo beste zehatzuta. Hau da, bere jatorrizkoa, bai, makinazik aiatuta da hona, bai, eta, hau izango genuke, poesia moduan dagoen zatitxo bat, bai, baina hori, zati oso txikila dira eta gehien nagintzat prosaz emana dago, bai. Euskera idagokionez, esan bezala, gipuzkera erabiltzen du, gipuzkera osatu edo ditzen duen hori, eta, horretaz gain, baita ere, iztegi aldetik eta nabari da, beste bat euskalkitako presentzio hori, bai, bizkaierazko hitzak eta bertzedia, edo iparraldeko bat beste. Beste kontu bat baita ere, eta igual pertsonaien arteko mailaketa edo egin beharko genuke, bai, nola baita testu honetan agertze dira 3 motatako pertsonaiak, bai, batetik nobliak, bai, eta hauek bai hitz egiten du hitz neurtuz eta berezia guztia, batzutan errimatuta bestetan errimatu gabe, agertze dira baita ere maitagarriak,
Eta maitagarrien artean baita berazkau nolabait erregia, gero badago errogin edo puk deitze diona ametzagar, eta langile soilak edo, arlotiak edo nolabait, bai? Azken hauek adibidez ez du hitz egiten hitz neurtuz eta orduan. Jatorrizkoan nolabait, 3 pertsonaia ezberdin horien arteko mailaketa nahiko garbila da. Eta hemen nolabait neutralizatu edo gelditzen da, bai? Beste zerbait hola esatekotan eta adibidez mailaketa horren artean baita ere neutralizatzeko beste ezaugarretako bat ikustu baita ere dela, ikasuka erabilera nahiko antzea egitela, bai, pertsonaia guztiak eta orduan ez da ikusten hain besteko aldeikan. Kasu batzutan gaineaz, adibidez, puk edo maitagarri horrek bere nagusiai esate direnen ez izan beldur nagusi, ire jokuak onela egingo dik. Eta nola baite, hori ez dira gaur egungo bintzat edo ezagun arauan barne sartuko genuken erabilera, bai ikana edo. Hemen adibidez badaude, bai, orduan ikusi nian, nik berriz ezin ikusi, kupidoso, horra daude ika horren erabileran. Oberonen adalari. Bai. Eta gainuntzen, ez dakit. Nik uste zeriko dula eta igual gero adibidetxon bat edo sartu lehiken gaitu, bai. Beditari dagokionez, gauza askoatea dira, gero ez da itau denunean edo urrengoan joanen amaitu ondoren, nik uste egondu lertzeko bai bingenena eta bai behitana eta joanen ere, baina beak izan du beste getxukaten jakinduria bat bere alde, eta gaur egun Shakespearen lanen gaineko ikerketak aurrera kalandiak izan dituela garaiaketan ez bezala. Esan nahi dut, bai teorizazioa nola itzuli beharren antzerkia eta nola itzuli beharren Shakespeare. Eta zer dagoen lan honen atzean. Balikekelako hau esateako Shakespeare idatzitako artean teatralen antzerkia dagoelako antzerkiaren barruan eta inkluso 3 eta 4 mailara egin litezke matrioska baten moduan. Hori alderdi tekniko horretatik. Orduan, gero igual batzuk ateako dira, bestelan nekez ulertzen dielako egin izan diren gauzetako batzuk. Beditaren kontura esateako berberak esaten dau aurkezpenean jaietako soileko lirain, dotore, txairo, horratzetik arakoz jazten dau Shakespearek bere bulko, pentsamendu, bihotzaldi eta irudi zoragarri harrigarriak ingalanderaz. Eta gero egiten dozu zer politxa eta da. Hau honan dela, egokietezan haren holango lanak Euskara baldar traketxez emotia, ahal izan dodanek lirainen, dotoreen, txairoen eta txukunenez euskeraztu dut Shakespeare irakurriago eta zoragarriago atsegingarriago egiten jakun Shakespeare. Esan nahi dut, asmo estetiko bat ere erabilizuela hizkuntzarekin ere bere arazoak bazituen. Esatea osaria eman zioten zeanuriko euskaraz salbatu zuelago. Hala esan zuten garaiatan, haren udalean egin zioten omenaldian, zeanuriko euskaraz salbatu zegoela, ari esker Shakespearen lan guztiak zeanuriko euskaraz jarri omen zituelago. Ez da egia, baina egiara hango hizkeraren euskeriaren gauza asko eta asko jaso zituela, areago lan honen amaieran 2 hiztegitsu edo 2 glosario moduko agertzen dira, horietako baten hitz izperriak edo erdi asmatuak edo neik ez ulertzen dienak, eta gero beste batzuk korrienteagoak edo zienak garai hartan zeanuri eta alderdi hartan. Santion handiak ere horren gainean esaten du oso ekarri handia egin ziola Larrako etxeak euskarari, batez be lan osoak egin zituelako, eta gainera itzuli bitartean hor gertatu zen denboran urteek aurrera dezente egin zutela, hasi zenetik eta dandanak amaitu arte 20 urte edo joan ziren.
eta beak aukera izan zuen ere, gehiago janzteko eta bestelako kontraste batzuk egiteko, baina honako ni dagokionez, ondo ulertzeko ere Beditalarrako etxearen kasuare berezia da beste gauza batengatik. Azken baten, abadea zan, familia bereko hiru anaiak abadea ziren, hau bakarra Agustindarra zena, laterandarra, eta Hipolito, gure elkarteak ere bere gorezko bazkiden artean izan duena, Hipolito Larrako etxea, eta gero Maurizio, horiek biak Karmeldarrak. Maurizioak ez zuen ezer idatzi. Beditaren aldetik esateako politxa da, eta pentsa genezak esateako oso garbizalea zala, parte baten Sabino Aranaren jarraitzailea zelako, baina ez zen alain jarraitzaile zutzua gero praktikan. Naiz eta izena, Bedita, Sabino haren zerrenda ospetsu hartan proposatu zuenetako bazan. Izena, bataio izena, Benito baitzan. Bedita. Politxa da ere, pentsatzea oso gazte-gazterik hasi zala idazten, euskaratzen batez ere lehenengo itzulpenak dirudienez grekeratik egin zituen eta pentsatu behar dugu Santion Aindiak eta bestelako batzuen garai hartan egiten zuten moduan asko zala euren ikasketetan apaiz bidean eta latina eta grekoa asko jorratzen zuten, garai hartan hizkuntzak irakasten ziren itzulpen bidez eta horrez ere egiten zuten euskararako trebatu zekitena. Baina badu kontu polit bat gure elkartearen aldetik eta da itzultzailea ez ezik idazle eta zuzentzaile ere izan zela. Eta zuzentzaile lan bidez parte baten ezateako fizika eta kimia, fizika eta kimika liburu lodikote bat zuzendu zuelako Gabriel Jauregirena, zuzendu edo haren euskarara pasa. Eta gero beste kontu polit bat da, beha zala garai hartan abertzale giroko elite intelektual bateko kidea abadea izatea zen. Ezateako Euskal Esnalearen inguruan batez 1926 eta 8. urtean hor jakintzu batzuk 26 uste dut izan zela, 28 nagozen zauro, 3 emakume eta gainerakoak gizonak, baina garai hartako proportzioa eta garongoa ez da oso ezberdina ere, horako gauza askotan, baina 3 emakume ere izan ziren, hitzaldiak prestatzen zituztenak eta gero Euskal Esnaleak argitaratu ere egin zituen, orduan Beditak egin zuen Gorbeiako bastagintzea eta hitzaldiak izeneko zera baten alean jasota dago, García Peñaren patologia vegetal liburukotea ere euskaratu zuen, ura ere oso gauza handia lan aldetik. Kirikino saria irabazi 1980 urtean, ari gara oraindik hori, pentsauta 1894 urtean jaio zala, eta lehenengo idazkiak eta lehenengo itzulpenak 1928 urtean edo azizala egiten bentzat dakizkigunak argitaratuak. Kirikino saria, Agirre Zabala Tar, Tomas Talogintzan txapeldun, urrengo urtean Euskal Ekandu Laukiak idatzi, Alkarregazko jardukera, homilia ugari eta horiek ere idatzi zituen, ez bakarrik garai hartan, hil artean bentsat asko eta asko idatzi zuen. Eta bakigu garai hartan hasita zegoela eta 1950 urtean Zazpirrekin hasita zegoela. Ez zegoela argitaratu eta hori, baina lanean bai. Bitarte hartan hor bakigu zer gertatu zitzaion, erbestera jo behar izan zuela, umetxo batzuen laguntzaile joan zen Inglaterrara, White Irland egon zen, urte bi edo eman zituenan, ingelesa eta han sakondu omen zuen, eta gero Hego Ameriketara, eta azkenean erbestetik itzuli zen Euskal Herrira, irakasle jardun zuen batez be, eta hor, hasi zen ezagutzen dugun itzulpengintza honekin. Baina Freud ikasketetan ibiltzen bai Vitoriako apestegian, Bizkaian eta Nafarroatik ere pasa zen, eta beak ala aitortzen du zen, beak darabilen euskara eredua itzulpenean ere, bai zeanurikoa da, baina gauza Nafarreratik hartuak eta beste batzuk klasikoetatik, klasiko lapurterakoa.
Bakigu gainera, batu asmatu horretik ere bazela beste tradizio bat, bazela batu bat, eta zan apaiz euskaldunek elkarri gauza pasatzen zizkietela, eta zaten Biblia eta katesimak eta gainerako zegoile guztiak mugitu egiten ziela. Inok ez zuen isolatuan egiten, hala ematen bazuen ere kanpotik. Hemen orduan, bakigu Binizako saleroslea, hau da Veneziako saltzailea edo ospetsu horrekin, sari bat lortu zuen Parisen John Mirande aipazoro epaimaian zegoela. Eta John Mirande ezateako idatzi zion Andima Ibinagabitiari ezateko oso lan ona aurkeztu zala eta edozein modutan ere kosta ala kosta argitaratu behar zala. Eta lan hura zan, hain zuzen ere Beditaren itzulpen hau. Ze hizkuntza ereduaz hitz egin dugu eta noren jarraitzailea zan, babakigu elitea hartan ibiltzen zela eta ondoan bazituela Azkue, Onaindia, Andima, Anaia, Hipolito bera, ze gazteago izan harreman estu izaten zuen, eta Euskal Esnalen inguruan mugitzen zen intelektual hori guztiak. Bera etzan herriko euskeria besterik etzekien bat. Bazeukan bestelako asmo bat. Eragiletako bat, beak ala aitortzen du zarreran, euskara bizirik iraunazteko asmoz idatzi zuela. Hau da, besterik ezean itzulpen programatikoa zen. Bazen euskal inteligentzia hartan eta mugimendu politiko hartan programa bat, eta programa zen euskara salbatu behar zala. Eta euskara salbatzeko ezinbesteko zen kultura unibertsaleko lanak euskaratzea, eta euskarara ekartzea. Baina, hala ere, ariketa horretaz landa, pentsatu behar da beak irakasle ziar duela, eta zentro horietan ere bestelako asmoa ere bazuela, eta nik bintza froga egin dut, bai hiru egileekin eta hori, eta dituen zailtasunak, eta ikusten zenbat urte pasadien, zati batzuk erraz antzestu litezke. Esan edot, esan daitezkela ahoz, kenduta dauden hortik adar korapilo batzuk eta beste arazotzu batzuk. Beak esaten du ere, ingelesetik euskaratu zuela, baina gaztelanezko bertzioa ere aurrean zuela, nahiz eta esan, hori egiten zuela ikusteko, ia ondo gazteleraturik ote zegoen. Zein bertziora bileko zuen, guztiz seguru ezin dugu esan, baina pentsatzeko da, Luis Astrana Marinenak izango ziela. Oiek izan behar zituela eskura, 1992 urtekoa dira, eta beak izan zen, oker ezpanago, gaztelaniaz, Shakespearen lan guztiak, hitz lauz jarri zituen lehena. Eta gainera, oain eskuartean darabegun lan honen gainean oso teorizazio polita egin zuena, asko ikertu zuen, eta beak itzulpen moduan esateko izen burua proposatzen zuen Donibane Gaueko ametsa. Eta horre, bakizu garai hartan, Shakespearek idatzi zuen garaian, egutegia eta etzet horrela guztiz bat gaurkoarekin eta hori, baina izan zaitekela hori aipatzen den zer hori, Inglaterran hain zuzen ere jai oso handia zela paganoen gareti zetorrena, ingitzi gora bera eguzkiaren solstizioarekin, udako solstizioarekin bat etorzitekena, baina beak beti defendatu izan zuen gizona Donibane, baina ez dakigu Donibane gau hori bat ote zetorren gaur egun daten aldetik hemen ospatzen dena egin, baina egitzi gora bera inguru horretan izan zitekela. Gero nahi duzu ikusiko dugu zati bat, konparazio egiten dugunean, honen Astrana Marinen itzulpena ikusita batzutan nire ustez beditak egiten dituen gozetako batzuk hortik besterik ezin dira ulertu. Zer, ingelesez ondo dakien batek, naiz eta bertzotik prosara pasa, ezin ditolako gauza okerrak esan bihurriak, ez txarto egin dudalako. Bihurritzen dituelako behar handirik ezagunen eta horietako bihurrikeria batzuk ezin dira ulertu espada gaztelaniazko bertzio. Osea, sintaxi latinaren sintaxitik, berdin da ze derivatu den. Eta nik egin dituzu batzuk eta esango nuke arena bintzat bazuela, ez dakit beste bertzorik izango zuen. Beak esaten du azpialdian itzultzen zuela, hau da, irakaskuntzak libre usten zion denpora, baina abadea zen ezkero, pentsatu behar dugu denpora izango zuela.
Eta dana dela, ez bai izaten dago, zela urgentziazko eta prestazko lana. Eta berak dana euskaratu nahi zuen, baina ezin izan zituen horraztu nahi beste. Eta nik uste hori agerikoa dela, ze zaintio nahi dia arduratu bazen ere, argitaletzean lan hori txukuntzen eta ondo ateatzen, ikusten dira gauzatzuk ez daudela ondo, eta beak ez zituela zuzendu. Eta inkluso akatzoietako batzuk, oain ikusten dago zateetako baten, iztegira ere pasazan. Eta garbi ikusten da, hor oker bat izan dela. Osea, ezin dela izan, hor jasota dagoena. Eta beak ezaten du, barrien barri egin behar baneu, txukunago eta derrago legoke, bai oize, baina noz amaitzeko. Eta hori zuken behar oso argi, da bizitza ez doala ezerrik. Eta bai, itzulpen perfektua lortu daitekela, baina argitaratzen dena inoiz ez dela perfektua. Eta ehun bider horriztuko baneuz be, oraindik zehorrazturik aurkituko neuke. Eta aipatzen du Virgilio bezaterako, Virgilio da, hain zuzen ere, lan honen azpian dagoen, Shakespearen liburutegia hitz egiten denean Virgilio da. Hor agertzen den denetako bat, pasarte batzuk badaude, iaia handik itxezitz aldaketatzen batekin egindakoak. Eta beak aipatzen du Virgilio Enearena erretzegoetan egon zala zuzentziaren zuzentziaz eta inbeste aldiz behar eta egon zala lana botatzeko eta beak zer da eskarrak etzuen egin eta neurri baten behar burua ere justifikatu nahi du horren bitartez. Bueno, oino harrak darabiltza liburuan, batzu gaina iaia tesi modukoa dira, azaltzeko esaterako beditaren ustez, hori zein garaitan gertatzen den, ze gau aipatzen da, zergatik itzuli duen izen berezi bat, hori Virgilio horren lanarekin lotua daukanagatik eta hori, baina oino erroiek hori egia da ez datoz bat gaztelaniazko bertzioan ezateko astranak erabilizituenekin, orduan hori bai izan zala bere ustakoan. Poema batzuk ere errimatuta ematen ditu eta gainea justifikatu egiten du berba batzuk eta aditzen bat inkluso asmatu izana neurria errespetatu behar zuelako. Dana hitz lauz eman dago, baina Shakespearenean bertso dramatikoan emandako zatetik, bertso poetikora pasatzen diena, nahi baduzu gero horretaz egiten dugu, bi bertso mota da, bertso dramatikoa, ingelesek oso erraz erabiltzen dutena antzerkia zateko, eta herri gehienetan antzerki garai hartako antzerkian egiten zena, eta gero bertso poetikoa. Eta bertso poetikoa berak eman egiten ditu, eta ematen ditu, garai hartan zegoen estiloen arabera. Eta esan dudan moduan, liburuen amaieran agertzen dira hori beak iztegitzuak eta gauzak eta nondik atea dituen eta hori. Eta nahi bauzu gero Joanek berea egin ondoren, hasiko gara astartzen egon konparatzen hiru zati horiek. Eta nahi bauzu gaztelaniazkoa ere pixka bat. Bueno, ez dakit, nik ekarri nuen, oso guapo, ez nik hori, nik hemen pixkatolak ioi bat eskaletatxo bat ekarri nuen, baina azkar samar pasatuko ditut hemen ja komentatu direlako. Hala ere, lehenengoa da nire ustez importantena. Antzerki, gauza bada antzerkia ahozkoa izatea, nire ustez hemen gorabera batzuekin, pasarte batzuk eta bai, Carlos esan duen moduan, baina irakurtzeko dira eta normala da, garai hartako eta zegoen asmoarekin itzulpen horiek irakurtzekoak dira batez ere, nire ustez. Irakurtzeak ez du esan nahi antzerki itzulpen txarra denik, ze norberak egin dezake irakurri ala antzerkitzoa bere buruan. Eta hori uste gehien bat hori egiten dela. Orduan nik uste hori kontuan hartzekoa dela. Orduan, antzesteko, antzerki itzulpena, antzestekoa, hori beste kontu batzu daude. Guztiz bat nator esan danarekin, aurretik Hamlet itzultzen marin badezu hau asko zerrezo itzutzen dela, eta beste zerbait ere bai, pixka Shakespearen dekoro horretaz datu behar dezu, ezautu behar dezu nondik nora jotzen duen, eta hori. Hala ere, obra hontan, batetik, Carlosek esan dako ez aparte, antzerkiaren
gora beran Hamleten bertan baino maila gehiago egoteaz aparte antzezpenarena, uste antzezpen eta amets hitzak bilak nazten direla. Eta amets eta ipuin ere bai. Orduan oso ipuindua da kontua. Oso ez dakit, irudimen handikoa da. Piskat, fantasia puntu handi badauka beste obra batzuen aldean. Naiz gero, gauza batzutan guztiz realista izan. Erabiltzen dituen zeretan. Baina, eta alde hortatik iruditzen zait, importantea dela mantentzea forma hori. Forma ez nahi talen ez igual bertsoa. Ni Hamleten ere, pasarte bertsosko, janbizkozko zera batzuk ditun deklamatorioa. Baina, bintzat, izan behar dute alako deklamazio deni bat. Ez dute izan behar prosa arrunta. Esateko modu normala. Eta hontan guztiz importantea da. Maila guztietan batean izan ezik. Baina ja hori Shakespeare baino gehiago ez dakigu inon. Orduan, arrunteak prosaz hitz egiten dute. Prosaz eta nolabait. Baina beste maila guztietan hitz egiten dute, noble hitz egiten dute, dotorezia zera horrekin, natural edo horrekin, eta gero izaki fantastikoek hitz egiten dute, bere izakeraren arabera alde batzuekin, baina puntu hori. Orduan, nire ustez, erabat baldintzatzen du. Aukera horrek erabat baldintzatzen du itzulpena. Bertsoan egitea edo prosan egitea. Ez dute beritze egingo kontuaz, klaro, esan danean mantendu nahi zuela eta horretarako aditzak aspatu zituela, gaur egun usted normalean egiten dena dela, eta hemen kasu honetan ez dut uste problematikoa denik, bai soneto batean zailagoa da, neurria hainbeste aldatzen, baina nik gehien erabiltzen dena, eta normalean erabiltzen zen pentametro janbikoa, alegia 10 silaba azentuarekin, edo bestela 11 beste batekin, hori ekarri nuen edo 13ra edo 18ra. Eta gaina etenekin. Pixkatez aldatu egiten du, eta hori. Hori ikusiko du praktikan, hemengo antzesleek segiten duten horiekin, batetik zuzendariak segiten duen testuarekin, ze gauza da obraren itzulpena bera, bestea egingo da montajea eta egokitzapena, eta gero aktoreek horrekin zer egiten duten. Baina, nirea aukera hori izan zen, eta horre baldintzatzen du, eta horrek batetik ustearen kontra errestasun batzuk ematen ditu. Prosan naturaltasun gehiago ematen du behar da, ordenean, eta bestean, gero beste arazo batzu daude, horrekoan komentatu genituenak, hemen ez du tradiziorik herrimari gabeko neurtitzak, eta hori da askotan, eta gero herrima dagoenean, euskarak herrimak egiteko errestasun handia ematen du, beste batzuen aldean, da gero bestetik tradizioa, ingelesen tradizioa gaztelaniarekin eta italierakin eta konparatuta asko erresagoa da, ez dute, alegia, gaurko bersolari egiten dutenen kontra egiten dute. 8 herrima beharrean, edo soneto, espainolesko soneto klasikoetan hainbeste herrima, normalean biko herrimak eda izaten dira, eta alde hortatik erresa da, eta ez da hain behartua sentitzen. Hartzen bali maizue Lope de Vega edo hien zera ikaragarria da. Edo, itzulita daukagunez, Xabipeia gitzuli zuena, orduan egiten zana, hemen da, txirikordatu da. Orduan, horri naturaltasuna ematen asko zailua. Gero, nik ordenean jarrita dauka, Bizkaia konparaketarena, eta nahi zuenean sartu, nik ere sartu nahi ditu gauza batzuk. Aurretik, lehen esan dakotik ere esan nahi dut, Macbeth ere, oin ikusi detan ez, 3 bersiotan daukagula. Irritza, egokitzapena da, baina labai, ez dakit labaienek edo, ez dakit, beste antzerkilari batek egokitzapen badauka irritza izenarekin, eta Macbethen 2 bersio dauzkagu, Peditarena eta bestearena. Beraz, hori ere hor dago. Esan nahi dut, hau, Carlosek azken aldera esan duenari gotzen dela, parafrasira jotzen du, galegia, gauza garbi ustearren, prosa nahi danez, da ikusten da luziagoa dela konparazioan,
Gauzak garbi jatorreto egokitzeko puntu hori, eta uste hori Astranarenarekin lotzen dela. Astranaren joera bera da. Jokaeraz, uste Astranaren eskolakoa dela. Naiz gero zehazki, nik hori horren besteraino ez dut ikusi, baina pasarte batzutan gertatu lehike. Azkenean, Aibalimazia konsultatzen, gaina zilegi da, eta egoki eta lagungarri, besteak egin duena, bere joerarekin batera baldin bator ondo zehatzena. Oainoarretan ere ikusten da, oainoarra jartzea beharrezko ikusten du, orduan, Astrana Marinen eskola bai, baina gero berea, bereak egiten ditu. Unik uste hori nahiko nabarmena dela, eta nerean hori debekatuta dago, neurrian nolabait, prosan, tirada ezaizia industriak, baina bestetan ja aukeratu desunarekin, badago luzatze bat, baina hor moztin behar dezu, eta hori. Gero bestetik hau, ez da hilamendik atera, baina bertsotan aizeanean, erresago barkatzen da, efektu orokorra bertsoak egiten duenez eta pasatzen balin badezu, importanteena, erresago barkatzen da xehetasunetan ezain lehial izatea. Garbi ikusten delago, azkenean bertso bat egin behar balin badezu, beste hizkuntza batean aizeala, eta ez dala izango zera. Ni dana dala, saiatu nez noski, alik eta lehialen izaten, baina San Jeronimo gure patroiak esaten duen bezala, zentzuaren aldetik, hitzaren aldetik. Gero, hemen, euskera esaten nahi naiz, baina euskera baino gehiago hor ikusi da, hor Eli-jarri digu zera bat, ez da gogoratzen zeaten ordenagailurik etzeon garaiaz. Ordenagailurik etzeonean, batetik zuzenketa bagoitza inbertzen duenan gainean. Makina zidatzitakoaren, eskuizkiguan gainean, eta hori pasa eta hurrengoan zeatu eta hori oantxu arte izan da, oantxu arte izan da. Nik uste, hemen gabiltzanok, eskendula egin dugun lanaren laurdenik, hori tartean izan espalitz. Orduan, jende honen meritua nik uste biderkatu egiten dela, hori kontuan hartuta. Hori, eta gero ja, ez dut esango internet eta iztegiak, eta konsultatzeko materialarena. Esan nahi, hauena bai izan dela bakarlana, eta berez ez dakit hizkuntzak noski guztiak, gizarte guztiak egiten ditu, baina maila honetan aitzindari hauek beraie bakarrik egiten zuten berez denen artean egitekoa zen. Suerte pixkategin bultatzen bali mazerren da. Bai, ez pixka segitzeatik hori, Bai, hori, Gipuzkera osotua zan orduan gutxi izana, oso polita da arratiera aberastua jarritan neukan, zeanuriera edo nahi da zuena, baina aberastua osotua eta gero bakoitzak zuenetik biletan aipamen bat dago, hortan oinarritu naiz, baina gero behar izan detana ere bai. Lexikoa, beste zetako, ikusten, maila honetan guztiz, pastitxearen arriskoa egoten da, batez esateko beditaren kasuan, markatuagoa den izkera bat hartzen balima oinarri, gero subera berazko prefosta bat jartzen balima ezu, holako zera batzuk gertatu litezkela, ez da? Baina, hori, ez zegoen, eta hori Gipuzkera osotua zan, gehien urbiltzen zan horretara, eta hori egin zuten. Gero horrekin, estandarizazioena berdin, ez? Estandarizazioa, bigarrenean jarri dut ametsagarena borroka lehen esan dana. Batzutan esan izan da hori euskera lantzeko helburua batzuela, berak, eta ondo dago, lantzen hasita Shakespearekin landu. Baita, inglesare bai. Pixkatalako borroka bat edo sumatzen da, batzutan. Eta gero, beste batean jarrita daukat hori irakurlea berdin horrez, eta irakurlea jalen esan dana, zein da irakurlea. Kontua gehiago zan, zer material bat sortzea, ia gero irakurlerik bilatzen zan. Orduan horrek erikarak izailtzen du. Ezin dezu, imaginatu dezakezu, irudikatu irakurle zea bat, Baina, praktikan, Orduan, maila egiten guztietan, esan beharra dago, ez dala sinistegoa ere, nola lortu dituztenak, ez da.
Bai, bueno, ni nerean jarri den nere asmoa, erraztu baina duin, hori, beditak ere esaten zuen hori, hemen apuntatu dut, Shakespearen hitz festa galdu gabe. Bai, ulertu dedila, antzerkia da, eta zeatu dedila, baina galtzen balin bada, hitz festa jartzen balin badezu, bakarrik gertatzen dena, bai, adierazpen zera hori, dotorezia hori gabe, asko galtzen da. Eta askotan, erretorika bera da mezuaren partea handia. Eta gero bestean nik uste hori parafrasienekin eta bestean mimatu, nola esateko ematen du ja bedita bai ikusten zuela egon zitezkela irakurle batzuk eta hori, eta bueno, eta mimatze horren barruan nik uste sartzen dela batzutan gaurko ikuspegitik ez da ikusten, baina euskalki bat, eta azpi euskalki bat aukeratzea oinarri ez zen, baina bere garaian behar bada soziologikoki badakigu, bizkaiazko hiztunak direla gehienak eta hori, baluke zentzua berez. Garai hartan, besterik ezean. Hain naiz pixka saltatzen, ez lusatzeagatik, gero, estilo literarioen aldetik hori ere sartuta dago, bertso, eta gizen, ze eredu hor markatu ditut, konparazio horretan, gero agertuko diren batzutan, hor markatu dut bat esateko zertaz ari nahi zen, lortu o ez lortu, baina aterpe bakar agurgarri esaten duenak, esaten du, ulertu zazu aterpe, estandarizatu gabe dagoenez, aterpe orain behar detan honetarako ulertu bedi. Bakar ere ulertu bedi, eskutu, gorde, zera hori, ez da, agurgarri ere, hori, ez da, hitzak gaur egun irakurtzen dezu, eta, ez nolait esateko eskatu egiten dio irakurleari zentzu jakin bat ematea. Baina, klaro, ez baitzegoen referentziarik hain garbirik. Eta uste dut, esan eta klasikoren bat. Baina, klaro, ezin zan gaur bezala hartuta, on behiratu eta xular, on bestea, eta hori, eta desente dago. Eta, gero bestean ikusten da berriz ere. Interpretazioan, parafrasian gehiago gauza bera esateko da, logela itxi eta besterik galazo bat. Gauza bera esateko da, nire aurkintza hori, sentitzen dut, baina hori ere klasiko guztietan, lapurterazko zera guztietan agertzen den izbat da. Baina gero hori, sakratu badakit, jatorrizkoan dago, baina sakratu hitza, erdera kaso modura edo interpretatuko zen, eta hori, esan hortan bezala, beste gauza guztietan, badagoela gauza desberdina. Gero etxekotze maila gauza guztietan, zenbateraino egiten dituzten hori denontzat da, izulpen horretan, folklore hori zenbateraino kartzen desun honera, baina ezke obran bertan ere, Grezian daude, baina langileak eta folklorea eta danak dira ingeles petoak. Orduan, hemen ere, hor kasu gitxia da, berez Robin Goodfellow da, eta gerokoek jarri dute Puck, baina Puck da, orokorra da, iratxo esateko, gero besteak oker jarri dio, baina ez dakit okertxo beharko luke, eta berez Robin Goodfellow da. Nik matin onpuska jarri dut, Robin hori eziatuta, eta onpuskaena uste gehitxo ere badela, baina, hori. Etorri zait hemen konturregin da folklorenakin Donibane horrena, hemen nahastu egiten dira, bestea bezala, grekoa eta inglesa nahazten bezala, berez gau horretan bilduta daude. Donibane gauari dagozkionak, eta maiatzeko, zera, eta ipatzen da, maiatza, zera bat. Baina gauza bera direla ematen du. Gehiago Doniane, baina hori. Eta gero, Summer ere orduan, Summer emuintzen. Eta orduan, Summer ulertzen zen justu hasiera. Uda berri, euskeraz ere uda da. Orduan, nahiko komplikatua da. Baina, hori bide batez. Baina, kontu horiekin ere lotzen data. Ez du niretzako, nik uste,
gau, basoaren, hemen elementua dira, basoa, uda, ilargia, ilargia fundamentala da, eta gero hori, basoko magia, zera hori, ilargiarekin dalotzen dena, eta hori, orduan, azkenean da giro hori markatzea. Antxe, gau hortan juntatzen dilako bi munduak. Magikoak eta besteak. Dana dala, agertzen dien izaki hori, gizaki ez direnak zera dana dia parte honekoak. Ez da hori, bereik esaten dutenez. Eta oker hori, gero izen berezirena, ez du berezi, baina bai erakusten duela, hori ez, Adenai, hori TH hori, Atenai, Afenai, hori un Atenas, egon Demeter, eta danetan dago, bestian bezala. Pixkat errepasatu behar dut hemen, zaitegia aipatu da, nik ikusten ez, paralelismo ikaragarria Ametzagaren eta zaitegiren artean. Zaitegi, Ametzagarena azkenean beditak hartu ziolako txanda, baina zerak, Ametzagak egingo lukeena Shakespearekin, zaitegi Platonekin intzuena. Eta gaur egun irakurtzen dutenak oso goiti bera behiratzen diet, baina ikusi nahi nituzke, horiek egindakoak egiten, zaitegi beti ikaragarri definitu. Asmatu behar izan zituzten gauza batzuk, ezin zuten gu bezala, orotarikoa zer diota, baina ikaragarria da. Horien lana, ni beti iritu zait hori horrela zara. Eta gero hori izan dugu, sabindarrismo zera hori oso matizatuta dago, bestian bezala. Zendu, oinarri hori, gero, hitz batzuk, geznari hitza hartzen da, zatu baterako, ez da gaur egun mezulari izango duken horretan, eta hori. Gero, ahaztu gabe, esan behar dut, 37 direla Shakespearen antzerki. Eta, batek ez egitea, egin zitu, hori ikaragarria, baina pentsatzea, itzuliko ditut, 37 obrak itzuliko ditut, eta lehenbailen, hori ikaragarria da. Eta nerea bukatzeko, eta hauei berriz ere paso emateko, ez dago beste... Hori da, ez, egin dut... egin detana da, justu, beste bilen ez nerea, beste bilen itzulpena, beste modu batera antolatu, ikusteko, ikusita hola zeatzen du, baina ikusteko pasarte hontan ere, gora beratxo batzuekin, ze ederki eginda dagoen. Ez esateko, ingelesarekiko, nola begiratuta dagoen, da hori, konsultatzeko zegoen alasoteria guztiarekin. Nik uste hori ikaragarria dela. Orduan, hau da, justu matinek edo, iratxoak izutzen dituenean, ikusten dutenean, tipoa astaburuarekin eta handagola eta hori, eta handikoa izutzen, ez zute ikusten, eta hola, eta orduan, hau da, lehenengoa da Ametzagaren versioa. Nire oinkada hotzaz behin eta berriz erortzen da bat, eta hiltzen dutela deiadarrezari da, eta Atenaskoi elka burua ahulago eta beldurra handiago, edozein gauza bizi gabe etsai bihurtzen dute. Sasiek eta lantzek atzitzen dituzte haien jantziak, honen maukaaren ginbaila eta dena usten dute. Honela estutzen dituen bitartean, piramu galanta, antxe nuen antzaldaturik. Eta kinka hartan, titani esnatu, eta bere alaxe asto batez maitemindu da. Ikustezunean prosazea hori, lehen esan dakoa irakurtzeko izango da, baina bizia da, eta hau pasarte hau da justu, mugimendu eman bartzaiuna, eta hori. Eta besteana, luziagoan, baina, gure honien hotxera, behin beste bat, jausten izan dira. Giza eraleok deiadar egiten izan dabe, eta Atenasko laguntza eskatu.
euren zentzuna holan makaldu eta bildurraren bildurrez galduta, zentzun bako zerek be oker egiten izan deutxe. Sasi eta arantza artean soinekoak urratu eta sorkitu jakez. Batzuk soinekoaren besoak, beste batzuk txapelak, sasi eta arantzetan itxidabez bertan behera. Nik aurrera eta aurrera eroan dodaz bildurrez zoratuta, eta han itxidabe pirama eztia antzez aldatuta. Eginean be, uneatantxe atzarri da titane, eta berbertatik maite bindu da, harako astuagaz. Esan nahi dut, bizi arazi gutxienez irakurketa dramatizatu baterako ere, zehatuta dagoela. Gero, azkeneko gauza, beditak esaten du gustora horraztuko zituela eta zera gehiago, nik inpresioa daukat, ametsagarena, batez ere, Hamlet ikusita nola dagoen, eta hau nola dagoen, arek zuela premia handiagoa. Osea, berrikusteko, berak esaten dituen urte horien ondoren, uste dut gehiago detailetan eta zeretan, eta gauza batzuk, berak horraztu ingo zituela gehiago. Eta Alperrik etorri zaigu eskuizkilugan. Esan, ezin dugu konparatu argitaratu dan zerbaitekin. Baina, niretzako hau da, ez dugu. Hamleten kasuan adibidez, berrikuspen batzuk izan zuten argitaratu horretik ez bakarrik bere eskultatik eta beste batzunetak. Eta beste hiru hauen kasuan, beak bakarrik berrikusi zuten. Bai. Nik uste Hamlet nahiko errez egokitu ditekela. Ametzagaren Hamlet, hola hemendik indetan bezala, ortografia, han hori gelditu zaita txenik gabe, barkatu behar zuen. Hori ez, pixkat ikutu batzuk eman eta hori hitz batzuk eta aldatuta, nahiko egoki legokela bere horretan. Hori nire pixkat hasi naiz ja zeratzen, baina, zuek izango zue. Gero, aipatu denik zerana, nik ere berizi ditut bertsoetan, espare, hemen aipatu dan bezala, haue prosa eta gero gauza batzuk horrela, nik neurriz horiek ere zehatu ditu. Laburragoa dira, eta nik uste berizi behar diela, eta hori ez da, nik uste importantia da, kasu enten. Zortziko txikia denok elabili dugu azkenean, kantetan eta horrela ikusi dut, hauetako batzuk, oso seguru zer da, baina holako tarteko neurri batzuk. Kasportan ez dakit editara, herrima jarri zituen edo ez. Bai, herrima asonante, konsonante saiatzen da, gero asonante batzuk eta. Gero, gizeko izabete polita da, hemen igual apuntatzeko nun baiten, 78 nintzen ametsa, ez da? 79, baina hori. Euskara batuaren 78 da kontua, eta hori esaten duen Mordolio Zale eta hortxe, justu. Horri horretan preparatuta dauzkatzen lau berzio horiek. Bai, leike aipatu ditu nik tarteka batzu. Zene, denbora oso aurrera doalako eta... Bai. Eta horretik igual hori komeni da, ez da? Lauena, ez dakit zertuko da. Hortxe da dara da. Bale. Ez, gauza batzuk, badia nik azkenekoa jartzen nuen etorria edo zera. Eta rollo horietan ere, hor dago, batzutan bururatzen zaizu, etzaizu. Ja ez da jokaera, teoria eta zera, baizik une horretan aizea, eta zetorri zaizu. Igual beste ikusten dezu, eta zetorri, coño. Bai, hemen joko hori esate baterako asmatzekoa da. A ber, this is the woman, but not this is the man. Hori ez. Orduan, klaro, generoa nola markatzen da nor, eta bestetan, eta hori. Erdera zeilik, él sí, pero ella no, ez? Orduan, hizkuntza bagoitzea egokitzerakoan, hau da, harako emakumea, ez harako gizona. Bide bat, ez? Izan ere hori da neskatza, mutila ordea ez da hori. Nerean herrimaren jokua dago. Eta gero bestea berdin, gure Atena Itarra bera, eta besteak ere harako, ikusten da harako asko erabiltzen dula, soluzio,
posibleak direla denak ere, ez? Eta hemen. Baina eran ikusten da, gure hori pixkat ipui, gehiago narrazio nerea, ez nahi gure. Ez dakit. Oie, ja, badia, esatezu, bueno. Bai, azkenean hori neurri baten hori biziri dagoen aldeetan, azken baten da aditzetikoa sartzea, bai? Gure hori sartzea da entzulea edo hartzailea edo implikatzea, ez da aika erabiltzea, edo ez? Delako edo aigeran, edo kontutzen, ez, gero, nerean da, gero, neuk ere jokotxo hori egiteko. Atena estarra eta Atena estarrarra. Bueno, hori da, zenbat edeko jolas gura zabiltzan. Bai, baina oberon epukiola itzitea. Gero hori ere apuntatuta, ingelesezkoan, Shakespearen idazkeran da garai hartan zegoen aldaketa bat. Dou eta iu, euskeraz bezala. Zu euskeraz plurala zan garai batean, eta nire izango zan, iu izango zan plurala. Baina banaketa, ez da, gurean gertatzen da bezala. Hemen, bere morroiak pukeko beroni ika egitea arraro egiten da, segun leizarraga ikusi balin badezu, gure aita zeruetan aizena, familiarra batzutan da, banaketa ez dago garbi. Eta, klaro, hor gero, euskeraz gero baina dago, gero generoarena, hasi ezkero, azten balin badia, hor esatuteko maitagarriak eta horiek ez daude testuan markatuta, eta markatuta baldin badaude, maskulinoan markatuta daude. Zen mesi eta esaten die. Orduan, erderaz, erremedioik gabe ala, azten dute, eta orduan, horra izaten markatu inbarezu, nik aldala, nik hemen danean, eta denetan, sonetuetan ere, zu jarri dut, zekero gaina behartu iten zaitu, denbora guztian, beste kontu bat. Ikusi litezke olako... Gehiago badago, ez? Bai, hemen. Hori ere interesantia da. Bueno, ez dakit nik komentatuko nuke. Nik egin dut hemen arraruena, eta gehien apartatzen dena, galdetzen dio, oia hori duen, aitzakirari gabe. Bai, tentzio inguruan lehenagoari egindu dio, eta egin du antzeko zerbait, baina hori ez. Baina, bueno, nerea da gehien urruntzen dana. Ez da, nik agindutako, bai, azena eta begietara egotzi entedok ote hori ere, nik agindutako maitasun hurik, eta besteak agindu nian ez. Kutsutu alditu, hori dago. Gero nik estali hau, ibili nintzen, ez zait oso naturala egiten, maitezukoaz estali, baina ikusi nuen, jatorrizkoan ere, neuk ere, ez detala ikusten, latxt hori ere, bueno, baina enago oso seguru, nire aukeraz ere. Eta gero bestiare, hor da, ez natu orduko begietaratu behar zaio, asko gustatzen zaizkio ametzagari, begietaratu, aratu eta aditzoiek ikusten da. Hori ere euskera lantzen aidanaren zera hori, egokian da, baina. Eta ikusi, importantea beraz, ez natu orduko begietaratu beharko zaio, luzera, edo atzarri danean nahi eta nahi ez ikusi beharko dau emakume hori. Esan detana, ez? Estedila galdu irakurra, emakume hori da. Zerata. Bai, etzaio inporta pixkat anpatzea garbi ikuste da. Nire aukerak beti ere, errima dagoenean batez ere,
herrimak pixkat baldintzatuta daude. Eta ekonomiak. Hori egero besteare. Hori be eginik dugu. Ez? Da hori, bakoitzak. Bai, hau, ezaera erdi fosilua da, hori be eginik dugu. Indazioak. Gero menos oporitxa da ezateako, ahoristoaren, Bai, gara jartan bizirik, ondino erdi bizirik dago Bizkaiko zenbait okitan. Bai, hori, subjuntibo Futuroko ahoristo. Balego. Bai, etzeko. Bizkaian Hemen gorriz markatuta daukat, hemen zeutxan, beste, bada, horret, ustez gauza batzuk, edo traskiapena bera, hori, horregatik diot, badudela gauza batzuk, eta besterik zuek. Ba, interesantea da ikustea, pixkat, dagoenean, zeukera egin diren, nik uste, hori ez. Nik bintzate orokorrean, nik ikusi izan dudana da, garai hartan bizkaierazko tradiziorik bizienarekin. Ez, egia da batzutan europeiko zamarretako ere, baina bestela da oso ahozkoa idatzizkora oso ondo eramana. Orokorrean, obra osoan, zati batzuk nekezago edo ulertzen dienak, baina zein gara izan, ze aurreko tradizioa zen, gero erbestean segartatu zen, nola ereduak nahastu ziren eta dena, hala ere da, beti ahozkotik oso hurbil dagoen estilo bat. Horri, lehen ere, ete horrekin, ikusten problema bat dagoela. Da, galdera dala markatu behar du, baina ez dago, ezin du jarri noski, registro aldaketa dalako, baina bestela ez da gelditzen markatuta galdera danik. Bai, eta gaina begietara egotzi, berez ez, baina egotzi aldok, izango guk normalena, atxiratik, egotzi du, baina entonaziorik gabe, nola, daukan erregistroa hauzkoa dan, idatzian, galduta gelditzen da, galdera ikurra ikusi arte, eta gitu gertzen dan esan detana, honela jarrita edo, baina egotzi dok nik, edo hori, bizet errestuta, eta ete hori ez da galdera zuzena, baina berez galdera da. Eta biek nik, hau da beste gode bat, begiak nik ere egin dut, baina esan bertsoak direlako, aizu dituzu, baina bestela hemen galdegaiaren aldetik nerea eta besteena ez da hori. Begiak aldituzu, itzake, prosa. Bai, izaten, Atenastarraren begiak aldituzu, zeratu, eta bestean berdin, Osea, Azenaitarraren begietara egotziote duk. Horra, bai, kutsutu aldituk hori alde hortatik hobeto da. Bai, zetsuaren aldetik, Lehen esaten duena, hemen lizentzia hauek, beti, galdegaia esaten da herrimak egiten ditu, edo, zera ez. Segi? Egina, barkatu horrekoa, ikusi dugu ametsa zeiten zuen horrekin, egina hori, bai. Lotan hartu gian hori ere, horre ere ez. Ez du ematen esapide gauza batzutan, idoro, aurkitu, zuk, eta hor literala da ez. Txuki. Bai, pixkat, hortan pixkan dana nazten da. Beraren ze horretatik, zergatik ez hori dio, eta hartu, zergatik, bai, ulertzen da, baina ez du ematen, ez du kartzen pixkat euskera zera gora, ez. Lotan hartu nian. Arrapatu izatekotan, arrapatu, batzeman. Segi. Bueno, bota zuek, ja.
nire marka hauen nerea dira horiak, baina ez dira nahi eta nahi ez gaizki edo zera. Jausten izan dira da markatzeko erregistro bizkaierazkoa. Nire asko gustatu zait gizaera lehok. Osea, esplizitatzen du deia, ez da? Mordor, bestean ere hori, ez da? Baina ez daki zenbatera nioan zera hori, baina esplizitatu egiten du. Eta bestia berriz, kasuntan, ametsak esplikatzen du. Hiltzen dutela, deia darrez. Bueno, bestea, justu irakurri duguna da. Bueno, bai, ikuste, Juan, sortiteritara... Nik ez daukat... Horretziko dugu edo segitzen. Gauza orokorrik edo esaterik ez dago ikasiko. Nik bakarrik dauden hemen ikusten da, 3 bertzio gotan zer egin berezan dioten aurre, lehen esan dut, baina igual ez da oso argi gelditu. Askotan esaten dalako Shakespeare azken baten antzeslea zala, eta idazten zuela beti eszenatokia eta gertokia agerian zeukala, baina oso trebea zen berridazketak egiten. Ez plagioa ez dut erabiliko, espaitu egiten, edo da atzagar aipatzen zuen plagio hori, baina berriratzi bai, eta esatako lan honetan begiratzen hasi eta topatzen dira Montagne, Ovidio, ekaitza bera. Seneka, seguro. Seneka bete. Teseoren kontu hori guztiare da beste klasiko batera, baina ezke gaina Leopold Blumen baditu topatuta zatiak zeintzu dien berriratzeta dorak, eta hartzen duzu jatorrezkoa, hartzen duzu Shakespearek idatzea, eta da aldatua. Aldatua bere komenientziara, hala egokiago delako bai oinak emateko orduan eta bai bota behar duen horretan, baina batzutan dira hartzen ditu zera esan testu oso kanonikoak eta oso zabalduak garai hartan. Inkluso pastoralen oihartzuna badago pastoral bat oso ezaguna gaztelaniaz, baina pentsa genezake euskarazko garai hartan egiten ziren pastoralekin ere loturaren bat edo egon zaitekela. Baina, esan edana da, Joanek eta beste itzultzaileko badaukatela beste arazo bat, eta topatu behar dutela non dauden sartuta aipu horiek, eta horiek zelan eman izan dien tradizioan ere. Eta hori gaztelaniaz eginago daukate, errezago jarraitzen dirako, baina esko klasiko horietako batzuk ez genituen, eta inkluso hauek ametzadak, eta ez euskaten euskaratuta testu horiek, orduan haiek asmatu badute ondo eta asmatu ez badute, hortze gelditu da. Bueno, gero hor dago betiko galeren kudeaketa, ez? Esate baterako nik maiteminduen arteko zera horietan erregistroa garbi dago. Hartzainen, hori beste obra batzutan dagoen bezala, endredu horiek eta hori zesu aldaketak, amodio truke eta ze horiek pixkat, nire ustez da oihartzun orokorra. Niretzako, igual da eskusazio non petita, ez da? Baina ez da behar bada aipu zehatza, baizik kolorea hartzea. Eta hori nik maiteminduen arteko horretan, gure tradizioan, hori ez, romantizismo zera horre dakarrena, lengua hartzaien eta zer hori, gurean zuzenian dator, gure tradizioan daude, erromantzeak eta gero bilintz eta horiek, eta gero besteak ere, nobleenak ere, pixkat erromantze zarra hauak eta hori, eta hortxe dago, ez? Baina nire ustez gehiegi da, zedoi da pixkat itzulpen literalaren arriskoa bezala. Eske, Blume irakurri dio eta hau zera dala gu hartzen dezu, hartzen dezu, edo hola ez da. Baina koloreena bintzat bere izin behar da. Eta hori ere gaur egun lehen esan dugunarekin, hizkuntzaren aurrera bidea ez da bakarrik hizkuntza bera, ezik estiloan, gaur dauzkagun paleta, paleta zabalagoa dugu, estiloen aldetik, estandardizatuagoa, eta erresago bereizi ditzakezu zera.
Osa, ametsa zebilen bezala, esateko, a ber, lortzen detan adieraztea hemen zer gertatzen den. Ostea, ja hori da lehenengo maila. Gero bestia da, kolorea zenbateraino mandakioken, zenbateraino berizten da. Bueno, nik uste... Bai. Ez da, zu botatzeko, baina pizka bat horreka bilatu nahian, ez da? Ez du jor bota, Ilok ez du egin gaur, Ez diren, ez jaten joa. Bostu nahi. Oso ondo.